Patxi Zagirre dut izena, psikologo klinikoa naiz, espezialista klinikoan, eta urteak daramazki baita ere hurbildu naizela hezkuntza mundura, prebentzio gisa. Askotan ikusi izan ditudalako dolu komplikatuak edo zailak, eta betidanik pentsatu dut hezkuntzan zozer egin genezakela hori pixkat erresteko. Horren ere bilbide profesionala batez ere klinikoa da, eta urteak daramazkit hor hezkuntzan eta unibertsitatean klasek ematen ditut, baina gehiago perfil klinikoa dut. Komunitatearen babesa dakagunean ez gehalako bakarrik sentitzen, eta normalean trauma garaian, krisia dagonean oso galduta bakarrik eta modu konfusionalean gaude. Hola, norazean esango genuke, orduan esku horiek, apoio horiek, komunitatearen presentzia da oso ubikatzailea, oso lagungarria, norbera ez, askotan hor, xok egoera hortan norbera pentsatzen du erotzen ari dela. Ez dakilako ze gertatu dan, ez do sinesten gertatu dana, eta zurrunbilo batean sartzen da. Horregatik komunitatearen presentzia da helduleku moduko bat oso humanoa. Aipatu dut hor ajuste traumatikoaren garrantzia. Iristen danean berria, eta berria iritsi daiteke ez bakarrik hilda gero, iritsi daiteke aurretik esaten digutenean biopsiaren emaitzak eta gero badakagula minbizi bat metastasikoa eta orduan ez dago sendabiderik eta sartzen gea egoera paliatiboan. Hor burmuinan gertatzen dena da teknikoki horri deitzen diogu disoziazioa. Eta disoziazioa da alde batetik dagoela burua eta beste aldetik daudela emozioak. Eta erdibidean korputza paralizatua edo hiperaktibidadean. Horregatik da oso garrantzitsua hasieran nolabaiteko lotura bat egitea pentsatzen dugun eta sentitzen dugun hortan. Ez bada hori sortzen, ez badugu hortan laguntzen, hor sortu daiteke estres posttraumatiko edo disoziazioaren garapena, ezta? Alde batetik burua eta beste aldetik emozioa. Eta hor, modu disforiko batean edo harmonia falta batean sortzen da lehenengo ordainketa edo zikatrizazioa eta gero askoz ez zailagoa da. Pixkat hori berriro ireki behar dugulako behar moduan bat egiteko, ezta. Maiz, laburbilduz, ez danean egiten ajuste traumatiko eder bat hasieran gertatu daiteke edo razionalizazioa, oso dolu arrazionala, edo somatizazioa. Korputzean geratzen dela hor poso, traumaren poso komplikatu bat. Gero, ireki behar duguna behar moduan lantzeko. Hasieran, hezkuntza komunitatearen interbentzioa lagungarria da, agur horretan, ritual horietan parte hartuz, esku honetan gauden seinale, ez dagoenean edo bakarrik sentitzen denean pertsona dolu prozesuan, sartzen da eskola barruan. Nolabait, eraikitzen dualako izakera ebitatibo bat eskola barruan. Orduan, zailtasuna ditu gero laguntza eskatzeko edo hartzeko ematen dioten laguntza. Nahiko bakardade horretan outsider bilakatzen da, ezta? Orduan, hasieratik ez badago komunitate egon, edo ez badau sartu pertsona komunitatearekin egoteko, hor egon daiteken arriskua da, norbera sentitzen dela ez ulertua, edo eskluditua edo babestua, eta bakardade horretan, nolabait esango nuke, outsider pixkat bilakatzen dela, ezta? Bizitzarekiko. Orduan, guzti hori dolu prozesuan ez du erresten. Berriro reinserzio soziala, ezta? Porque askotan dolu prozesua hasieran norbera kostatzen zaio jendearekin egotea. Dago gehiago ebitazio sozialean, ez dolako entzun nahi berriro semuz, ez dolako topatu nahi berriro ezagunekin, eta etxean geratzen da. Orduan, ez bada egon babes hori hasieran, hori horrela geratu daiteke, gero erantz, ezta? Adibidez, hezkuntza mailan, ni horri ikastaroan bereiztu dut zer den alderdi didaktikotik trataera,
ez danean sortu krisi bat, edo sortu danean heriotza bat, bertan komunidadean eskolan ikasle bat, irakasle bat, edo gurasoetako bat, ezta? Bueno, hor sortu daiteken beldur horren aurrean, bihotzetik egiten dugunean bi hots daudela aipatuet, ezta? Nere hotsa eta zure hotsa. Bion arteko hots horren artean, bihotzetik egingo dugu interbentzioa. Orduan, krisian nintzen zait hor gero eta gehiago baliabideak daudela hezkuntzan edo eskoletan, baina didaktikoki. Ez hainbeste krisian kasu egiteko. Orduan, jarri eta adibide gisa suhiltzailearena, esanez, hor estintore daude, maskaria daude, akaso mangera daude, edo desfibriladore daude, eta bar. Baina momentu kritiko horretan, nahiz eta erramientak eduki, hau da, gidak, protokolok, ze egin behar dugu gelan, baina beraiek daude baita ere dolu prozesuan, inpaktatuak. Orduan, ze behar dute, estintore gehiago edo suhiltzaileek hurbiltzea. Eta suhiltzaileek hurbiltzen dienean, akaso baloatuko dute sutea ez dela grabea, baina suhiltzaileek baloratu dute. Horregatik, askotan irakaskuntzan, irakasleak sentitzen dira, babes faltan determinatzeko zer da grabea, zein dezakegu, noraino, edo laguntza eskatu. Eta sentitzen die bakarrik, arrope faltan, eta gaina neurri baten exigituak zoz egin behar dutela, beraiek arduratu behar diela lehenengo interbentzio hortaz. Eta inutzen zait gehiagitxo eskatzea dela beraiek. Beraiek ez dira egon behar hola eskale moduan, zentro pribatu batea junez, edo asoziazio batekin kontaktatuz, edo hori hezkuntza barrutik egon beharko luke ekipo berezi bat, nun berritzegunetik edo hezkuntzatik juten dan, sortzen danean traumako egoera batera, baina barrutik, sare publikotik eta barrutik. Bueno, esango nuke, 20 urte hauetan, gauzak aldatu dira onerako, ni behintzat kontentu nago, gero eta material gehiago dago, gero eta sensibilidade gehiago dago, parte hartzen dugu gero eta jende gehiago, olako ikastarotan, eta alderdi intervenzionistatik, trauma edo krisia dagoenean, hor materiala, gida edo protokolok badaude, baina beraiek sentitzen die bakarrik hori aplikatzerakoan. Berizketa hori egingo nuke. Azkeneko 20 urte hauetan didaktikoki aurrerapen handia daude, baina alderdi kritikotik dago materiala, baina beraien eskutan uzten dugu. Orduan beraiek sentitzen dira beldur handiarekin eta ahal duten moduan aplikatzen dute hori, estintorea. Hori esan nuke.